Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Kaixo eta ongetorri ikusentzule. Atzo urriak 17 nazioarteko pobreziaren aurkako eguna ospatu zen, baita gure erkidegoan Nafarroan ere, eta hori izan da aste honetan parlamentarientzat prestatu ditugun gaia. Ostegunero bezala, ezagutzen ez baldin baduzue, parlamentuko alderdiei 3 galdera egiten dizkiegu. Kasu honetan, esan bezala, aukeratu dugun gaia pobrezia izan da ardatza. Eta gaurkoan bildu eta orain bai taldeak animatu dira. Ea zer kontatzen edo erantzuten diguten. Baina ez dira gure gaurko ahots bakarrak izango, platoan gaur elkarrizketa bat izango dugulako. Joseba Otano etorriko da administrazioan euskaraz taldetik, aurpegi ezaguna, hemen behin baino gehiagotan egon delako, eta Nafarroako eremu mistoan zerbitzu elebiduna nola kudeatzen den izango da mintzagaia. Beraien esanetan, talde honen iritziz, ez bai da praktikan euskarazko arretarik eskaintzen. Iritziz edo, azkenean hori errealitatea izango da, gero kontatuko digu Josebak. Bestalde eta jarraian, Garikide zikloaren baitan atzo Mendillorriko Zibiboxak hartutako dantza ikuskizuna eskainiko dizuegu. The End Game izenburuarekin, sakearen mugimenduak dantzaren bidez irudikatzen zuen emanaldia gauzatu zen. Oso polita eta hortik liburu aurkezpen batera joango gara. Orain dela 2 egun, Garaikoetxea lider bat lehendakari deritzon liburua edo lana aurkeztu egin zen Iruñean, Kondestable jauregian, eta han izan ginen gu. Horrekin amaituko dugu saioa, eduki asko eta lehendabizi efemerideak. Mila 1988 urtekoa dugu lehenengo efemeridea. Estatu Batuak Puerto Rico uhartera anexionatu zen. Gaur egun Puerto Rico estatu libre bat da, naiz eta Ameriketako estatu batuei elkartuta egon. 1939 joango gara orain. Frankismo garaira. Gaur bezalako egun batetan Espainian Madril estatuko hiriburuan bihurtu zen. Aurretik Burgos hiriak zuen izendapen hori. Goazen urriaren 18ko titularrekin. Pio 12ko korridore jasangarriaren lanetan aurreikusitako epeak betetzen ari dira eta azaroan abiatuko da azken fasea. Gaztelu Gibeletik Navas de Tolosa kalerainokoa, alegia. Kultur programazio berriak ekimen berriak jartzen ditu martxan. Esate baterako mikroantzerki jaialdia, jaio berriendako kultur programa edo gazteendako zinema kluba. Belateko eta Almandozeko tunelak azaroaren batean zabalduko dira. Egun horretan bertan, tuneleen itxierarekin lotutako neurriak amaitu egingo dira. Hots, N121A errepidean trafiko azunaren zirkulazio murrizketa eta AP15 autopistako Sarasako bidesariaren doakotasuna. Nafarroak agur plastiko adios kanpaina atera du plastikozko poltsen erabilera murrizteko. Hoien ordez, paperezko 130.000 poltsa banatuko dira foru komunitate osoan. Gobernuak memoriaren tokiak arautu eta gertatutakoa ondorengo belaunaldiei transmititzeko lana erraztuko du. Atzo foru exekutiboak Nafarroako memoria historikoaren tokiei buruzko foru lege proiektua onartu egin zuen.
Gaur goizean, Iruñeko Kondestable jauregian uztailaren 14an egindako kulturen kalejiraren bideoaren aurkezpena egin da. 1000 lagunetik gora hartu dute parte bertan. Diario de Navarra ikusiko dugu lehenengo. Lerroburu nagusian, Belateko tunelak azaroaren batean irekiko dira berriro. Azaleko argazkian arte gaztearen topaketetan sarituak izandako neska mutilak ageri dira. Azpian titular hau dago: Nafar arte gazteendako sariak. Ea zer daukagun Diario de Noticiasen. Lerroburu nagusian urrengoa irakurri daiteke. Zergarik gabeko kontuak, errekorra inbertsioan eta enplegua eta eskubide sozialen aldeko apostua. Azaleko argazkian Pio 12 etorbidea agertzen da, Pio 12ko obrak urte amaieran akituko dira izenburupean. Goazen gara egunkarira. Lerroburu hau nabarmentzen da. Ertzaintzako nagusiak ugarteko babesten du naiz eta grabazioak hori izan. Bestalde Carlos Apeztegia atxilotu dute eta horrek mobilizazioak eragin ditu. Azaleko argazkian Hernanin egindakoa ikusi daiteke. Izenburuak honela azaltzen du. Apeztegia espetxera, bertan 22 urte igaro ondoren. Hedabide euskaldunen txanda, lehendabizi berri egunkarira joango gara. Tamaina bereko 2 argazki daude, lehendabizikoan goikaldean Espainiari azken mezu bat igorrita izenburuak laguntzen du aipatutako irudi hori, eta bertan HNT-aren agurreko ekitaldia ikusi daiteke atzo Aieteko jauregian gertatutakoa. Horren azpian kartzelan sartu dute Apeztegia dio bigarrenak, eta bertan Hernanin horren aurka egindako mobilizazioa ikusi daiteke. Goikaldera bueltatuko gara iskin batetan beste eduki bat dagoelako etsipenaren azken geltokia, Lesbos izenburua daramana. Eta bekaldean beste berri gehiago. Gabak hasi zuten operatiboko arduraz eztabaidan aritu dira ertzainen buru bat eta abokatu bat dio lehendabiziko batek. Horren azpian munduko pertsonen erdiek eguneko 5 euro baino gutxiago dituzte bizitzeko. Ondoan iritzi artikulu bat Xavier Makazagaren eskutik. Tortura eta gerra zikinagatik dominak, esaten du izenburuak. Beherago, haur eta gazte literaturarako Euskadi saria ere irabazi du Eider Rodriguezek. Horren alboan ikusi ikasteko eta ekinez egiteko prest, esaten du beste berri batek edo eduki batek bizigiro atalean. Eta bukatzeko eskuineko iskinean beste 2 eduki. 2019ko aurrekontua ondu du Nafarroako gobernuak, iazko gastu muga 121 milioi handituta. Eta amaitzeko, Andre pentsiodunek honeka sortu dute pentsioen arrakalari aurre egiteko asmoz. Iruin herriko berriekin bukatuko dugu gaurko egunkarietako azalak, konkretuki Euskal Herria Erretiko webgunera joko dugulako. Goian ezkerrean, munduko 12 hizkuntza gutxiatutako aktivisten bisita Euskal Herria irratian, esaten du lehendabiziko albiste batek. Alboan eskuinean, bizi goiburuarekin Euskararen festara goinbitea. Igande honetan ospatuko den Nafarroa oinezari buruz ari da. Beherago ezkerrean, diru gehien izanen duten aurrekontuak aurkeztu ditu gobernuak. Eta amaitzeko, azaroan abiatuko da Pio 12aren korridore jasangarriko lanen azken fasea, Gaztelu Gibeletik Navas de Tolosa kaleraino. Goazen aste honetako eta datorren asteko apurtxo bat ikustera, ea zenolako agenda dugun. 2 aste hauek eta ere hilabete osoa. Gaur, baina azaroaren 3 arte, Sarasate pasalekuan Picasso El viaje del Guernica erakusketa ikusgai egongo da eta. Bestalde gaur arratsaldeko 6etan Milagrosako liburutegian umeendako jarduera bat, ipuin kontalaria euskeraz, doakoa. Bihar arratsaldeko 7:00 Gazteriaren etxean bakarrizketa bat, No es país para negras izenburuarekin, doakoa da baina goinbidapena eskuratu beharko da aldez aurretik. Horretarako, han bertan Gazteriaren etxean eskuratu ahalko duzue.
larun batean goizeko 11etan Zibikanen lantegi bat euskeraz, tailer literarioa, doakoa baina inskribatu beharra dago aldez aurretik. Udalaren webgunean xehetasun guztiak. Larun batean ordu bat geroago eguerdiko 12etan eta baita arratsaldean ere, arratsaldeko 6etan, Sanduzeraiko Zibiboxean kontzertu bat. Do, re, mi, fa, mili, euskeraz izango da eta sarrerak 3 euro balio du. Igandean goizeko 10etatik aurrera Altsasun sekulako jaia ospatuko da Nafarroa Oinezaren aurtengo edizioa dela eta. Bukatzeko datorren astean urriaren 27an Iruñean, Gaztelu plazatik Medialuna parketik eta Iturrama eta Bejeras kaleen arteko bidegurutzetik mobilizazio bat irtengo da euskara ofiziala Nafarroa osoan izatea eskatuz. Behingoz lelopean ospatuko da. Zeroan lainotxo edo oso lainotxo egongo da, euri txikia egingo du zenbait tokitan ertaina. Ipar osagaiko haize ahul bizia ibiliko da, arratsaldean haizea indartu egingo da. Temperatura maximak gutxi jaitsiko dira. Ostiralean zeroan lainotxo edo oso lainotxo egongo da, euri txiki egin dezakean hemenka. Mendebal, ipar-mendebaldeko haize ahul bizia ibiliko da. Temperatura minimoetan aldaketarik ez, eta maximoetan gutxi igoko dira. Ea ze berri ditugun Iruña herrian, Oleibar bisitatuko dugu lehendabizi. Larun batean, urriak 20, Eloko Teileriako hilobian eraildakoei omenaldia egingo zaie. Goizeko 11etan hasiko da ekitaldia frontoi berrian. Manifestua, testigantzak eta poemak edo olerkiak entzungo dira besteak beste. Hori da guztia Oleibarren. Ea zer daukagun Oltzako zendean, eta Oltzako zendean hau daukagu. Nafarroa Oineza gertu dago, igande honetan ospatuko da Altsasun, urriaren 21ean, eta Oltzako zendeak autobusa jarriko du Altsasura gerturatu nahi duten guztiontzat. Txartelak 5 euro balio du eta online webgunearen bidez erosi daitezke, linka eta xehetasunak udalaren webgunean aurkitu daitezke. Honetaz gain, emakumeak deritzon zinema zikloaren 7. edizioaren baitan bihar proiekzioa izango da Arazuriko kontzejuan. Arratsaldeko 8etan, Su Mejor Historia pelikula eskainiko da. Ordu berean arratsaldeko 8etan, baina larun batean, antzerki bat ikusteko aukera izanen da, kasu honetan Ororbiako kontzejuan. Izenburua, ¿Qué nos pasa a las mujeres? Gazteleraz beraz izango da obra edo lana eta sarrerari dagokionez librea izango da edonor gerturatu ahal izateko. Ez dira jarduera bakarrak, urriaren 25ean hitzaldi bat eskainiko baita Oltzako zendean arratsaldeko 7:30. Izenburua, Heriotza duina eta bizi testamentua. Sarrera librea izango da kasu honetan ere. Txulapainen txanda. Txulapainen igandean Altsasura joateko autobus zerbitzu berezia ere jarriko da. Berezia zergatik, lehen aipatu den moduan Nafarroa Oinezaren edizio berriaz gozatzeko pentsatuta egongo delako. Nafarroa Oineza esan bezala Altsasun izango da eta informazio guztia udalaren webgunean aurkitu daiteke. Tiket hoiek, sarrera hoiek eskuratzeko.
Noainera joango gara orain. Datorren astean Noaingo igerilekuetako tabernan hitzaldi bat gauzatuko da Dravet sindomeari buruzkoa. Arratsaldeko 7etan izango da. Uharten bestalde deialdi bat eginda aste honetan, urriaren 15ean. Konkretuki klarinete irakaslearen lanpostuan zerrendak osatzeko edo betetzeko deia. Uharteko udalak egindako deia da, publikoa hautafrogak burutuko dira beraz. Oinarriak eta bete beharreko baldintza guztiak Uharteko udalaren webgunean zintzilikatu egin dira. Hori da guztia Uharten, eta Iruñerriko albiste hauek bukatzeko Iruñe hirira joko dugu. Gaur Kondestable jauregian parte hartze prozesuen filosofia, kontzeptua eta baita garapen legala ere jorratuko dira topaketa baten bitartez. Arratsaldeko 7etan hasiko da sarrera librearekin eta gaian adituak diren Fernando Pindado, Bartzelona hiriko, Bartzelonako udaleko partaidetza eta demokrazia aktiboko mandataria alde batetik egongo da eta bestetik Jose Luis Pérez Cotelo, Gasteizko udaleko partaidetza eta hiri-zentroen departamenduen zuzendaria. Biak hori egongo dira elkarrizketa ireki batetan. Ordu erdi geroago, arratsaldeko 7:30etan baita gaur ere Gazteriaren etxean Iruñean, tailer bat eskainiko da txakurren jabeek animaliak hezitzen ikasteko. Sarrera librearekin ere kasu honetan, Nafarroako Zapur eskolako profesionalak izango dira saioaren irakasleak. Berri gehiago Iruñean, udazken honetarako udalak mikroantzerkiko lehendabiziko jaialdia edo festibala antolatu du. Ez hori bakarrik, jaio berriendako programa kultural bat osatu egin da, gazteendako zinema klub bat ere prestatu da, eta divertimenduzko espazioak eta baita sormen guneak ere zibiboxetan landu egin dira edo prestatu egin dira. Egitarau guztia udalaren webgunean zintzilikatu da. Antzerkiari dagokionez, mikroantzerkiari, adibidez bihar gauzatuko da lehendabiziko hitzordua. Arratsaldeko 7etan izango da zehatz-mehatz Kondestable jauregian. Bueno, egia esan, pobrezia tasa Nafarroan oraindik ere altua da. Hainbat neurri hartu dira, esate baterako bermaturiko errentan urratsak eman dira, legea aldatu genuen eta horrek askoz ere kolektibo eta jende gehiago sartu izan du aukera hori izan dezan, eskubide hori bermatu izan dezan, baina oraindik ere bide bat dago horretan egiteko. Eta ez da bakarrik bermaturiko diru sarrera batzuk izateko eskubidean, baizik eta etxebizitza arloan esate baterako, oraindik ere etxebizitza lege berria egiteko daukagu eta hor eskubide subjektibo moduan aitortzeko eta horrek izango dituen ondorioak nolabait implementatzeko badaukagu tarte bat eta horrek gure ustez etxebizitza eskubidea bermatzeko urratse handia izango da eta bestetik atzo bertan pobreziaren kontra lan egiten duten sektore, eragile eta kolektibo desberdinek irakurri zuten manifestuan esaten zuten moduan, sistema ekonomikoa bera jarri beharko genuke kolokan, ezta? Pobrezian dagoen jende sektore zabal bat dago, horrek esan nahi diguna da, oraindik ere lanerako eta lan merkatuan sartzeko hainbat eta hainbat jendek badaukala benetako arazoa, lanaren berbanak eta justuago batean sakondu beharko genuke eta hartara egiturazko neurriak hartu esate baterako, ordu estrekin zer egiten den, zer ez den egiten auzitan jarri, fiskalitatean ere oraindik ere urratsa handiagoak eman fiskalitatea delako, azken batean aberastasunaren banaketa beste modu batean banatzeko modua eta beste hainbat neurri eskubide sozialetako departamentutik abian jartzen ari direnak eta oraindik ere abian jarri behar direnak. Nafarroan 83.000 pobre daude eta honen aurrean ezin dugu beste aldera begiratu.
Urriaren 17an ospatuko da nazioarteko eguna, pobreziaren aurkako nazioarteko eguna, eta ikus dezakegu nola alderdi guztiek esatu duten pobreziaren aurka dauden, baino gero ez dituzte kuestionatzen edo zalantzan jartzen egoera hortara eraman gaituzten politika ekonomikoak. Zentzu honetan ikuste dugu nola argazkiaren aurrean eta pankarten aurrean guztiok jar daitezkeen egoera hau salatu, baino gero ez dituzte kalitatezko enplegurik sustatu nahi, eta azken hamarkadetan onartu izan diren, bai alderdi sozialistak nola alderdi popularraren aldetik, onartu izan diren reforma laboralek eragin izan dute nola egun, naiz eta lan bat izan, pobre izan zaitezkeen. Bestalde, ikusi izan dugu nola konstituzioa erreformatu izan zuten eta gero konstituzioa garatu egonkortasun legearen bitartez, esateko lehendabizi zorra ordaindu behar dela eta gerokoak gero oinarrizko eskubideak. Beraz, lehentasuna ematen zaie oinarrizko eskubidei. Politika fiskalak eman dira nun enpresa handienek gutxiago ordaintzen dute, eta enpresa txikiek inpostuz eta zerga ikaragarriz ari dira krisiaren eragina haien gain aurrera eramaten. Egoera eta politika guzti hauek izan dira egun pobrezia egotearen arduradun, eta honen aurrean ezin dugu esan bezala beste aldera begiratu eta joan beharko ginateke errora, eta ez pobreziaren aurka gaudela esan, baino gero politika ekonomiko hauek zalantzan jarri gabe. Bueno, egun hauetan desentetan esan dugun bezala, gure ustez eztabaida faltsu bada, ezta? Sektore batzuetatik, bai eskuin muturreko taldeetatik, bai UPNek eta bai alderdi popularrak eta baita UAGN bezalako eragileak ere, ari dira auzitan jartzen, bermaturiko errentarako eskubidea, esanez, nolabait, hori jasotzen dutenek gero uko egiten diotela lan egiteari. Eta eztabaida faltsua dela diogu, azken batean xenofobian, gure ustez xenofobian oinarritzen delako. Inork ez dio lan duin bati uko egingo, hori bere bizitza aurrera ateratzeko mailakoa den neurrian. Kontrara, auzitan jarri beharko litzatekeela da, azken batean, landa eremuan eta nekazal arloan, hainbat eta hainbat nagusik, nola kontratatzen duten jendea, nolako soldatekin, ze baldintzatan, ia askori kontratua egiten zaien, ala ez. Baina hori kolokan jarri beharrean, azkenean, kanpotik datorren jendea, eta berezeki etorkinoi zuzendutako mezua da, nahiago dutela sofan geratu, lanik egin gabe errenta kobratzen. Hori, gezurra da, hasteko bermaturiko errenta kobratzeko eskubidea daukaten personek badituztelako bete behar batzuk ere, eta bete behar horien artean bada lana eskaintzen zaienean nolabait eta beraien egoerara egokitua denean horretan urrats bat eman behar dutela, eta bestela justifikatu egin behar dute zergatik ez duten lan hori hartzen, beraz ez da egia planteatzen ari diren eztabaida, eta benetan oso arriskutsua da kontuan hartzen baldin badugu Europatik ere ultraeskuina baliatzen ari den mezu berbera delako. UAGNek egindako kritikak onargaitzak dira. Azken finean, guztiok izan beharko genuke duintasunez bizi ahal izateko errenta bermatu eta unibertsala. Gero, zergen bitartez berreskuratuko genukeena behar ez duten pertsona horietatik. Kasu honetan gertatu izan dena, izan da nola berriro ere krisi egoeratan, askotan ikusten den bezala, nola egoera okerren daudenen arteko borroka sustatu egiten da. Eta ez da zalantzan jartzen bankuek eta enpresa handiek hainbest jasotzen duten diru hori, baizik eta gutxi batzuk eta salbuespeneko egoeren aurrean jasotzen duten errenta. Ez dute zalantzan jartzen ere zein den nekazaritzan dagoen lan egoera eta lan baldintzak, eta honen aurrean halako diskurtsoak ezin dira onartu, ezin dirako txirotasuna kriminalizatu, ez da xenofobia sustatu ere. Beraz, berriro ere, beti esaten dugu moduan, joan gaitezen
errora, arazoen errora, eta berma ditzagun pertsona guztientzat lan baldintza egokiak. Bueno, pasaden astean onartu genuen lege proposamena, ezta? 113 milioi horiek inbertsiotarako, bai udal inbertsiotarako eta bai Nafar gobernuko hainbat departamentutako inbertsiotarako bideratzeko. Horre etengabe izan dugu Madrildik eta alderdi sozialistak bai hemen eta bai Madrilen mehatxu egiten. Mehatxu egiten nolabait legalidadea bete behar dela, erregela gastua errespetatu behar dela, egonkortasun legea errespetatu behar dela, eta azkenean, guk esaten duguna da, eta EH Bildutik defendatzen duguna da, benetan ez dugula inori baimenik eskatzeko beharrik. Diru hori oso garbi esan behar da. Diru hori bada Nafarroak azkeneko urteetan estaduari egin dion ordainketaren gain ordainketa horren ondorio, alegia 215 milioi ordaindu izan zituen Nafarroak 3 urtetan zehar gehiago, estaduari teorian ordaindu behar ziona baino gehiago, eta hori da Nafarroak momentu honetan daukan superabita. Zati bat zorra kitatzera bideratu da. Eta bestea, inbertsiotarako erabiltzea planteatu da, eta hala adostu dugu gobernua sostengatzen dugun taldeok. Beraz, ez da inork eman digun dirua, baizik eta Nafarroak estaduari gehiegi ordaintzaren ondorio. Beraz, ezin baldin badugu erabaki hemen ditugun beharrak zein diren ikusita, aurreko urteetan diru hori inbertsio beharrezkoak izan diren inbertsiotarako bideratzeko aukerarik izan ez baldin badugu, orain, bada momentua hori egiteko, eta Madrildik hori ebitatzea, hori debekatzea, edo hemen alderdi sozialista egiten ari den lan zikina, benetan tamalgarria da. Eta guk defendatzen duguna da, inbertsio horiek aurrera jo behar dutela, legea onartua dago, eta aurrera. Eta Nafar gobernuak beharrezkoak diren urratsak emango ditu, inbertsio plan hori abian jartzeko. Bueno, gu hasiera-hasieratik esan genuen nola konbenioaren negoziazioen ondoren jasotako dirutza hori 215 milioi izan ziren hasiera batean, Nafartarron dirua dela. Zergatik, azken finean, Espainiako gobernua etzelako Nafarroko gobernuarekin negoziatzera esertzen, eta atzerapen horrek eragin izan du urte luzez, 2015an, 16. urtean eta 17. urtean, 100 milioi behar baino gehiago ordaindu izatea, orain bueltatzen dizkigutenak. Orduan, zergatik izan dugun superabit hori bideratu behar den haiek esate dutenerako, hau da, egonkortasun legearen arabera, ley de estabilidad presupuestaria delakoa, edo zorra ordaintzeko, edo inversiones financieramente sostenibles dioten hortarako. Claro, jakinda nola haien mentalitate neoliberaletik bakarrik dira finanzieroki sostenigarriak gastu gehiago eragingo ez dituzten gastuak, hau da, pertsonak ez gara sostenigarriak, duintasunez bizializateko errenta bermatua ez da sostenigarria, pentsioak bermatzea ez da sostenigarria, osasungintzan eta hezkuntzan dirua sautzea haientzat ez da sostenigarria, baizik eta hainbat erreparazio hementan egiteko, agian pavimentazioa egiteko, edo azken finean zementoa eta halako inbertsioak. Eta gainera, orain badirudi haien aburuz ez dugula ez da hori ere egiteko eskubiderik. Guk uste dugu, gure autogobernua defendatzen baldin badugu, eta hemen botere demokratikoa baldin badugu eta gehiengoa ematen baldin bada hori hala egiteko, Espainiako gobernuari esan beharko genioke, aizue, zuek eragindako atzerapenaren ondorioz jasotako dirua Nafartarrona da, eta honen aurrean guk sautuko dugu guk ditugun beharretan, eta ez zuek inposatzen dituzuen horietan batez ere, azken finean baimenik ematen ez baldin badute, bideratu beharko delako beti bezala bankuei haien zorra ordaintzeko eta ez pertsonentzat. Bueno, aste honetan izango dugu ostegun eta ostiralean politika orokorreko bilkura edo Nafarroaren egoeraz bilkura monografikoa, ezta? Urtero egiten dena,
eta aurtengoa berezik importante izango da, legegintzaldi honetako azkeneko halako bilkura izango delako, eta aukera izango dugulako talde guztiok legegintzaldiaren balantze bat egiteko, eta balantze horretaz gain, bai ikasturte honetan, eta bai heldu den legegintzaldirako begira ditugun erronkak eta ditugun desafioak eta helburuak mahai gainean jartzeko, ezta? Guk H Bildu gisa, balantze horretan, 3 urte hauetan egindakoari balio emango diogu, eta baita egin gabe dagoena edo ambizio osoz gure ustez egin beharko litzatekenaren mahai gainean jarriko dugu. Eta azken batean, heldu den legegintzaldiari begira aldaketak egin behar duen bidean zentratuko gara eta bereziki gai konkretu batzuk mahai gaineratuz, ezta? Hasteko, eta hori elementu transversala izango da, Nafarroak daukan erabaki eskubidea lehen planoan jarri behar dugula, hartara Nafarroaren estatusa eta mejoramendua eta LORAFNA eraberritzeko prozesua bultzatu behar dela, segurazki hori heldu den legegintzaldirako geratuko litzaiguke, eta bestetik hainbat eta hainbat arlotan, kohesio sozialari dagokionez esate baterako, ofizialtasunaren kontua, alegia, hizkuntza eskubideak Nafarroa osoan errespetatzeko eta horiek bultzatzeko Euskal Lege berri bat behar dugula aldarrikatuko dugu, eta bestetik kohesio sozialean eragina daukaten beste bat kontu, orain aipatzen genuen errenta bermatuaren kontua, edo beste hainbat neurri, azkenean herritarrok ditugun eskubide guztiak errespetatuak izan daitezen eta eskubide horiek betetzeko urratsak eman daitezen. Baina, argi eta garbi eta konklusioa hori izango da, guk apostu egiten dugula, aldaketak bide bat egiteko daukala, oraindik ere luzea izango dena, eta hori izango da gure planteamendua eztabaida honi begira. Dakizuen bezala, Nafarroako Parlamentutik nahiko genuke aurreko errege emeritua ikertu eta bere egunean eman izan ziren irregularitate horiek ikertu eta hortarako ikerketa batzordea hemen Nafarroan aurrera eraman. Lortu izan genuen azkenean, kostata Bildu eta Izquierda Esquerraren babesa, baina orain ikusten ari gara nola parlamentuko mahaian nun geroa bai Bildu, Podemos ofiziala Ainhoa Aznarezekin eta UPN dauden, ari dira esaten ezin dugula tramitazio hori onartu, informe juridiko bat egiten ez den bitartean. Informe juridiko horren arabera, Nafarroa ez litzateke kompetentea izango erregea eta berak egindako irregularidade horiek ikertzeko ahalmenik ez luke izango, eta guk ordea baietz esaten dugu, azken finean Nafarroako parlamentuak eta gure erreglamenduaren arabera edozein gauzari buruz egin dezakegulako ikerketa interes orokorra baldin badago, eta kasu honetan egon badago. Eta gainera, parlamentu honetan ematen dira ekimen parlamentario izugarri nun Nafarroan gertatu ez diren gauzei buruz edo posizionamendu politikoak beste bai herrialdetan eta baita Espainiatik kanpo ere ematen diren gauzei buruz. Hori normala da parlamentu honetan. Bestalde, esaten den beste gauza bat, da erregea inviolablea dela eta ondorioz ezingo genukela hemen ikertu. Kontua da, ez dela bakarrik ikerketa batzorde hau ez litzateke bakarrik erregearen inviolabilitasuna zalantzan jartzeko izango, hori bai, eta gainera hortarako auzitegi gorenera, konstituzionalera eraman nahiko genuke, ea legezkoa den bere inviolabilitatea aurreko legeak ez zuelako inoiz konstituzioa zin egin, baina batez ere iruditzen zaigu interesgarria izango litzatekeela eztabaida publikoa irekitzea eta ondorioz bai ikertzaileak, periodistak eta historialariak ere ona ekartzea honen inguruan hitz egiteko.
egiteko. Baina larriena, kasu honetan, iruditzen zaigu, nola parlamentuko maila nun edo zein bakarrik barne kudeaketaz enkargatu behar den, kasu honetan ari da tramitazio bat geldiarazten funtsera ez joateko, hau da, plenuak izango lukeen ahalmena ukatuz, eta hori ilegala da, eta hemen ez da inor enteratzen ari.